Euskalaneko Jose Ramon Elortza eta Amaia Ormantxeak aurkeztuko digute Debagoieneko laguntza nola sustatu dire euskara plana. Eta pixka beraien esperientziaren berri emango digute, ordura ordenan ez denbora askorik emango dena kontatzeko, baina gutxi gora bera ideiatxo bat egiteko bat. Orduan, besterik gabe, Bueno, Euskalaren egiten ari den esplikatzen da, ezautu ezkero gure baiaran Euskaren aldean den mugimendu, mugimendu osoa beratza. Beatik, nolabait ikusten den nahiko aurkitzen ez nahiko behar, eta piskat esplikatzea lau lerrotan, lau transparentzita bentzen, zer den nolako den gure baiaran. Hor dazkazue, handiena arrezate eta txikiena horrein gatzak, eta erre hundiak bai bergara, bai oinati, eta horre atzetik ez dela. Lehenengo oso industria izan da gure baiara, espalditika, gazko, horreko mendean hasita. Gero, immigrazio itzela, sofritu edo, izan gendun, irugarren hamarkadan, batez beta hor baitere sortu zirako kooperatibat, eta zorrera horregatik eta izan duten garapenetik, jende asko etorri izan bere garaian kanpotzen, ezta? Txikora bera hor, hogei bat urtero izango gendun, jendie etorri eta ingilizen da. Industria mailan, hau da beste ezagun berezi bat, nahiko ezaguna, baina bat kanok dugu eskuzu ezatuko. Industriak hartutan, eguneko iruetamak, langileen eguneko iruetamak kooperatiben da. Lan egiten, erogeia. Azken hon datu duzkatat, ez duzkat, baina... Bueno. Azki hogeitu aztean zehar, Bueno, beste gauza bat da, enplegu aldetik, zelan Euskal Herriko zona aberatzen da. Bien, paso besta. Bueno, gero arrasate, atezbe arrasatek, izango ditu, ofizialki horreka inunila, baina astean zehar, errori. Jende asko atorrelako lanera kanpotik, Bilbotik, Donostitik, eta gero, residentzietan eta pisotan sartuta, hainbat ikasle unibertsitatea datan, etortzen dira osoa pasatzea atezbe arrasatek. Euskara gure baiaran, oso aberatza esan dut, izan dela eta dela, ez da, dakon esperientzia. Eta, hau bakarrik gogoratu, irugarren hamarkadan, bat ez sortu zira lehenengo ikaskolak, toki guztietan, eta gure baiaran berdin. Helduak euskalduntzeko, hamarkada horretan eta urrinduan behin, han eta hemen hainbat gau eskolak eta jarri zira martxak, ezta? Eta hemen, hau bai dara nobedadien olabait, 93an hartzaten AED-en sorrera. AED seguramente Euskal Herrian, nik uste askotu uste esageratzen dudanik esaten badet, izan dara intzendari eta baitza aberatzen. Hortik sortu die gero atzetik, bai arrasateko komunikazioa, ez eta horren beste jendea hilera guzela, pero eta arko hontatik, baitaren sortua die, lehenengo arrasate telebistan, goinkari arrasate prez, eta bideoiego lotuta baiarako beste elkartekin, hor daukagu errabide politikana gazo gaur egun Euskal Herrian, eta da Goiena. Eta Goiena sartzen dira bai telebistan, bai aldizkaria, eta arrasateko kasio baitaren ikaratzen. Baina, aldizkari bat eta telebista bat, baiara osorako, eta nik uste dutala segurazko ezagunena Euskal Herria. Aeretik ere, beraien independentzia lortuz, baitea sortu zian eta jarritzen dute txatxilipurdi, hau da, umeekin
lan egiteko, izaldietan batez be, izaldi munduan sartuta. Eta ekinen berriz da, emakumeen talde berezi bat, horren txarlak eta horren bikintzak antolatzeko. Hor normal izaten da, azkenin, talde handia da nien, bakoitzak ikusten dute buru egual gutxio zenduta, gutxio estimatuta, eta nahi izaten du nolabait bere independentzia ero lortzea. Baina alazare, bada horrelako karte bat eta danok elkartzen gara, hiru horiek euskaran, une honetan eta nolabait koordinazio pizkate egoteko. Lan mundu eta euskalan, ezta? Hemen, hiru eta 10 hamarkada horretan. Egon zan bai Fagorren, horrelako, jakinien, kalinen egoten ziren horrelako gau eskolak eta helduentzako eskolak, bagon be azizien hainbat klase antolatzen, eskolak ero antolatzen, ezta? Etorri izan, Golfoko gerra una, petrolioan gerra eta haren ondorioz krisi ekonomiko gogorra, eta azizien gure enpresetan, hainbat guztieta egitean, eta bat izan zen, eta igual lehenetariko bat, euskaren alde gaztetzen ari izan digula, euskate mozuz. Eta, hor banatuta guzar, eta pasatu genitun horreko urte batzuk, ia ahaztuta guztiz euskara. Ahaztuta guztiz. Guztiz bai baina handik, niko batzak asko kaiatzeetan baita kontsilo sozialak ere, esaten sindikatu batzuk, nolabait langileen iritzik jasotzeko gora, eta baitaren zuzendaritzako hartutako neurriak nolabait pasatzeko informazioa eta hor da zuri bat, ez da? Euskal kontsilo soziala niko batzaz BCC-tik, gara hartako otaloratik bihatzela karta bat euskaren alde agertza egiten ari izkien praktikatiko guztietan, eta goratzenaz, bakarrik Fagor garagartzatik eta dano batetik edo zutela, hori izaten ari nez, hori eta bostean. Ezten danak erantzun. Eta guzti zahaztuta pasatu ditu dute batzu. Aeden barruan, atara zan, horrelako kampaina bat, horreta zazpian, eta horren ondorioz, euskara zerakixenak egitezela kampaina, eta horren ondorioz, Aedek pentsatu zuen bere barnean jartzi eta alde berezi bat lan mundu datik. Eta hori izan zen, gaurko euskararen nolabait aztarna, hasiera. Kampaina honetarako, euskara. Zorionez hor larrota meikan izan zen, hor larrota sortzian bedatzean, eta larrota maikan ja azizien, bai edudia, bai esko jarroaitza zigarriko eta batzu, ja lanien, izkataber, bakarek edakun, eskun, handi zer ekarri, eta horren frutu bat, frutu bat, bai horiei esker, eta bitzare, bai zuberako gogo bat hortarako, eraien esperientzia osatu zen, eta mailu, gure baiara baitaren, erraiko hauen zuen ezkero, zen zaiztu dut esket, horrela bajakin, zuitz zaudetako oso baiara, ezta? Oso aurretan. Baiaran bertan, beste enpresa bat baita ere hor ziren hor, hainbat alutzen zuen zenuten baita ere, kafe ensaio bat, gero emozioan pizkate isildu zen, gero berriz hasi, baina baiaran konkretoki begiratuta bakarrik. Begiratzen badago eta hor bertau ikerlanen esperientzia, da hor eta malaun hazitan, ikerte zentru bat, eta horren ostien, bai NCC, Fagor Euskalan horrelako emun be sortua zegoen, eta ja hainbat batezbe kooperatibae hartu zuten horren adila eta jarrera. Algea zon momentu bat, nian gure baiaran 5-6 enpresa ero zeudenien jamartzen, pentsatu nula, elkartu ginen
taldetxo bat hori persona, horiek deitu beste 60 batekin, horrelako talde zabalagoatik, elkartu ginen 96an 60 persona. Niko hartzen batek botazioa egun hartan horrelako sententzia bat. Mesedez ez etorri berriz diru ez. Ordu edatea, euskara alde, bai enpresan aldetik ero, beharko ditugun dirua lortu eta ez zibili hemen individualki diru ez. Gainera etorri beharko zenuteke, bokadio bat eskaintza. Eta bueno, lortu gendun elementu irurogei esker, mila sinadura lortzien, eta 300 persona biltzie areto handi baten zinean. Bueno, hori izan zen, nolabait, Euskararen sorrera. Baina gero, 1000 partaide horiek, eta eskentza dauzkagun horrako bilerak, azkenin da, junta bat, funtzionatzen da, eta asko zesbiazio bez. Baina, nik usteo funtzionatzen dut, bai izan bat. Momentu hartan, 96an jarritako helburuak, enpresetako langile euskaltzaleak biltzea, euskararekiko sensibilizazio bat bultzatzea enpresetan, euskarari lan mundua zartile bat ematen oski, eta lan munduan euskara bultzatu gara, gauza bera da, laurek baten bildu daitezke baina. Bueno, eta 8 urte zeharrero bokatu zegula lan pixkaretian, baina ere gauza momentu bat intento zerbait, edo intento reflexio sakon bat ja sobran ez egoten. Horrelako zerbait bai planteatu zala gure. Eta, horrek eraman gindun hausnarketa sakon bat egitera. Hortarako, persona bat gratis eta molen, lagundu ziguna, noski. Ikerlaneko elementu bat, produzio eta organizazio munduan garrilen elementu bat. Eta, lan ordutik kanpo lagundu ziguna. Hor konkretoki, hausnarketa hortan, misioa finkatu zertako geuden, zein zen bazen gure misioak, esenatorria margotzi, beste lan bat, normala da, marketa baten horreko puntu bilek egiten. 10 urte bat, zen horreko ikuspegi edo irikatu, eta azkenin negozio estrategia bat finkatzen. Bai, kokatu geritula, bai, aukeratu geritula, bi hiru gauza. Bat, hartu behar genuna enpresaneko gutxuak, 25 baino mundia, 25 langile baino gehiago euskaten enpresan. Beste bat, zentratu behar ginela, zango nuke, bakarrik gure balearan, baina gure baleara osoan, hau da, Elgetan, Bergana, Antzola, Antzola zer hongeak, ez zinen eta enpreseko Antzola daude lau enpresa, eta beste jarrizoraren bat, baina lau enpresa eta lautan zegoen ja plana martxa. Orduen. Eta hirugarren kondizioa zen, mostradorik ez daukaten enpresa. Zartu garri. Mostradorik gau da, hospital baten, kanpora begira lan egiten duten enpresak ez. Enpresa normalak, industrialak, zerbitzuetako baitare, baina ez saldu egiten dutenak kaleko jendeari, horiekin ez. Aukera hori egiten duen, eta horrek ez du esan nahi, igual egunen baten igual zentautu bat. Garai hartan, momentu horretan, urte horretan, zeuden enpresak ziren 25 langileko abelareko enpresak, gutxinez. Hauxe, baina oso engainosa da. Oso engainosa da, zertik izango nuke. Plana egin 26 eta 80 bat planik gabe. Baina hartuko bagen langileen kopurua, hau gutxu gara da, 30 eta hau 70. Aldera langileen kopuruak hartuzkero, gure baian, eguneko hauek dien eguneko 70 baino gehi langileen kopuruak dira. Ulertzen? Enpresa hundiek hauek dira.
daukau, gara da neko, aurrera dikoan, euskara aldetik begiatuko bentzat, aurrera dikoan gaiara bat. Eta, hausnarketa hori egin da gero, sartu ginen plan estrategiko bat egiten. Eta, ikusi lau esparru negozio, lau geritu mai gainien, eta bat izan zen, elkartearen antolatziero hobeto. Bira, hemen zegi gero azaldu duan berriz, baina gure taldea da, uneonetan, ez, denbora gutxire arte, izan da norbanakoen elkarte. Lau isako, lau voluntarioso, lau hartzen ginen, albara lortzen genituen kajabaratik bat, edo zagoretik, edo tan, eta pixkate toki musikatik hartuta, baina hori amar bat lagun izan. Hori unionetan ja hori izan. Ofizialki izango da norbanakoen elkarte bat, baina datozen puntara, datozen zordera, datoren jendiera, enpresa ezberdinek izendatu. Izendatuta ia zuzendaritza. Baso hundia da. Eta, ez hori bakarrik. Aparte, hortzen da, baiarako konzejal bat, mankomunidadiak izendatuta, datoz baitare, dator emuniko bat, emunen eskutan, enpresak egienak, gure baiara mitzat emunen eskutan dauderako. Daukau sindikatuetatik bi, lau eta ela, egia esan, berai ez dakatik ningo pegai izateko, ikartu dira geixo, ez da moduko kolaborazio bat egin dako ez die tortzen. Eskatu indute, gainera hialtako ez da moduko eta guretzeko oso importante ikusten genduen Europea izaten. Eta, ez da gehiago azkuten zaidan zer. Eta urrengo pausua izan da, eta ja horrela hori zuten. Izatie ez norbanakoen elkarte bat bezik eta enpresen elkarte. Euskara munduan, euskara asuntoa horrela bultzatzeko, gai batzen, bakizure ikasto gainera kartu ziren federazio baten ez da, nigo gartzen duela badia 10 urte, arteseko patxia gainak izan zirako zeroan, lehenbailen enpresen federazio, ez da papera. Lehenbailen esaten Euskal Herri oso hartuta, zaila darako enpresek esati, dirua non dizugu, eta jude korpo, eta ez, uste hori zela lortzea enpresen elkarte bat izati hortako sortua enpresen elkarte. Hori izango da zurezko, lortzen badentzet, lorpen hundien. Gero, enpresetan planak errotu da finkatu, hemen nahin bat lan hendien Euskalan aldetik, baina nik ez dut hori unionetan gehiago dauda, bai egun ezkutan dure baiara, erroiaren ezuetan, beste enpresetan, bakoitzek egiten dula bere beharrek ikusten dien beharrei nolabait erantzuteko, gaur bertan favoratorko bere arantzazko moztetan kartzen dira batzaldia, eta berrake tegi bat, dikaken irugarren dutia egiten dutela. Hartu ez da hori dena, zera dira, koordinatzaileak, teknikariak eta jotak ez da. Bien. Eta gero, enpresetan planak antolatzie, bultzatzie, hor bai iten tegula Euskaran aretik. Euskara erosintarrako kullu dutzen ez da hori biltzen gara gu enpresetara jota, bizita eta bizita. Montxe esplikatuko duz, Ramon bat atualdesunean... Bi minututan bukatzen. Jara, doko hori gomendu, zan? Eta kanporako begira gure irudia, karte bezala, esan indegin. Guk egiten dugu, hainbat kasukin, guten gara, bergan izan da horreneko dolanek. Ez da guten gara bezita bat bakoitzea, teknikaria, udaletik, bai teknikari edo konzejal bat,
hainbat herrietan ez da behar, ez da, kasuan adibidez, nahiko jakeginak ezatuta planetan, eta gero, esperientzia dukon, lan munduan esperientzia eta euskera planetan esperientzia dukon batean. Bakoitza dago bere funtzioa eta kasu batzutan etortzen da beteatea katiek, eskuitzak kasuna azugat izan gendu bat. Ez terik, bakoitza berak esplikatzen du gauza bat, bestea, eta tenda egokian bat nola baiten kontunak eta bereien kasua, ez da, zer nola kontrasa da. Zei, bueno, azkeneko notizia hau, daratan, guretzako hau da duela 10 urte eskatzen ari ginen gauza bat, eta beraiekin lan koordinatu bat egin dugu, indar dauka hoian gire mateotu bilera, eta horren 8 uste dauka beste bilera bat, eta gure baiara etorriko egin teknikari horiek, dolakotik, Euskari eta hortatik, etorriko izugaramente bizitatuko dute gurekin. Zengo da, elkarlan bat, gobernu eta gure arte. Baina, hau ez da bat ere erreza, hemen gure komerzialak hauek egun eta eruiak eta jakingo duen, zen nolako izaten da, jutie enpresa batea saltzea. Gu ez gara juten saltzea, ezik da. Jutin nolabaitu ezikatzen, baina despeida horrekin eta esaten da. Zer, detuko izu, amendik hilabetera ero, ez gu detuko izu. Eta hori edera korte. Alatari handik hilabetera denez ditu. Eta terminala izaten da gogorra. Bueno, nola pasa hau da beste gauza bat patxi arrainak esaten zidan, espalditik eta esan zidan eta esan. Zeratik ez duzu zabaltzen, zeratik tortzen ezaetek tortzen beste toki batzutaren zaila da. Guk ikusten dugun soluzio honena, ez eta preste hon, hainbat tokita jun eta laguntzera konteko preste hon, ez da, lehenengo udalak eta euskara elkarteak eta batin, elkartunak. Beste idea bat izaneke euskara elkartetan hau da, Andoainien edo Erorixo. Euskara elkartaren bat baldin badau, lan mundura begira esparru bat ero sortzi barru. Artu enpresako jendien eta tal. Eta, baiara bakoitzien baitare, hola itezke indiarrak nolabait lotzi, ez bakoitza begatetik. Tolosa alde batetik eta Bilabona begatetik eta ez dut. Hori da, horretzen zaituz. Hor, galintzen. No,